Vale, esango nuke Suicide Boys, New Orleanseko bikideen talde bat, eta gustatzen zait zen Ipar Amerikako traparen musikari beste buelta bat eman diotelako, puntu ilun bat emanez. Esango nuke, Too Many DJs-en As Heard on Radio Soulwax mixtapeak, zen musika desberdinetako rollo abesti asko nazen dituztelako eta oso dantzagarria direlako. Esango nuke, adibidez Flosstradamusen Pills, gure zuzenekotan jartzegulako eta jendea asko motibatu egiten delako. Esango nuke Cecilio Jeren edozein letra, bere letrak oso landuak daudelako eta kriston poeta delako. Esango nuke Princess Nokia, bizitzarekiko dakan jarrera ezkertiar eta militanteagatik, eta baitere musikarekiko dakan jarrera pasotagatik. Batez ere streaming bidez eta internet bidez, YouTube, SoundCloud, Spotify, guzti hauek, zen uste dut paradigma asko aldatu delako azken urteotan, eta internet bidez musika berri eta desberdin asko ezagutu dezakezulako. Normalian musika jotzen ez den tokitan, arraindegi batean, Burger King batean eta olako tokitan. Adibidez, eliza bat, asko gustatzen zait, dakan atmosfera eta soinuagatik, eta baitere bertan errezatu dezakegulako. Esan nuke, orain dela uste dut 2 o 3 urteko sonarren Skrillex, adibidez, oso giro eta goian juten ginelako eta autotxoke onduan ginelako. Uste dut izan zela Fermin Muguruzaren lehen diskoa, eta kasete formatuan. Baitere Fermin Muguruzak The Suicide of Western Cultureekin induen azken diskoa. Oso interesgarria iruditzen zaitzen beste estilo desberdinak ari esploratzen Euskal Herrian, eta hori oso positiboa dela.